ezinean ibili da, eta nik ezagun nuke Santiago Lópezek Castroko Lemazainak bakarrik eman behar izan dudula ziabogo hori, eta pentsa ze gertatu daitekeen utz txiki batekin, illa ontzi baten diferentzi. Bueno, ala ere errekuperatu dira, segundo batera dira. Orain estropada era honetan da, Hondarribia eta Urdaibai buruan, Castro segundo batera, San Pedro bira, baina zuten errenta, ontzi bateko abantaila pikutara joan da. Bi luze borroka eta lanan ondorioz, pentsa... Baserri eta Erne, lan erditan Pedreñak 9 eta 58, orain arteko denborarik onena. Lan erditan Pedreñarena da. Izan daiteke bere eguna, hori aipatzen dugu, txanda guztiak kontatzen dutela eta denbora balio dutela sailkapen orokorreko, eta horre txanda irabazteak ematen duen poza horrek ez dela txanda irabazteak konformatu baizik eta jokatu den txanda edo jokatzear dauden txandari begirare diran guziak eta zure arerioari alik eta tarte handiena ateatzeko alegin horretan, eta Pedreña orengoz oso estropada polita egin du eta bideratuta dauka oso postu ona gaurko estropada honetan. Castroko entzate pekatua egin dute, baina Castroko entzate baliogarria izan daitekena da, zera San Pedro dela momentu zatzetik dutena. Eta San Pedro dute, zelkapenean aurkaririk nagusiena, utxeginaren, hortxe ikusten dugu, aurrekoa, arrauna azkenean arrantzale fina bezala, eskerra katibatuta joaten den arrauna bestela, akabo, hori hartzerik ez zegoen, baina saiatu da. Nik uste dute ziabo gortarako balio gutxikoa dula jasotzea, baina baina beste estropada, beste ziabo geratzen da, eta harako hori jasotzea bidezkoa eta derrigorrezkoa. Hortan saiatu da Jose Angel Cambados, Galiziarra bera, eta hemen Galizian bertako zaleen aurrean hori gertatzea, zitzaion asko gustatuko. Eta azkenean hori da, justuan aizeanean batean borroka estuan horre gauzak oso ondo inberdira, eta kas txiki bat esan guturatzeko izan daiteke, eta hor sartu dien bentaja hori galtzea lortu dute, lehian mantendu egiten dira, lau taldeak berriro ere ia lehenengo luzean bezala 2 segundon barruan daude, eta berrikotik lanean hasi egin behar Castroko. Eta hor da Urdaibai, aurtengo aurpegirik onena ematen ari da Urdaibai, eta atzo Fran Gonzalezekin solazalditxo bat izan nuen, besteak beste galdetu egin nion, aizu izortzekin, dagora beraren batean. Ez, oker sabiltza, eta gaur izortzek berak ere esan digu, aizu, ez. Harinagoa da gaztea, 6 kilo harinagoa, eta hori dela arrazoia, eta hori dela apustua, eta hemen olaturik eta estelarik, kilo batzuk aldala harindu, eta hori dela arrazoia eta besterik ez, eta bueno, esan digo, konforme altzea baina artekoarekin, Fran González eta mugan gara, horrezko txandan gara, mugan baina hobera egin behar dugu nahi eta nahi ez. Eta bueno, hortxe ari dira. Estropada pikaina egiten ari dira gaur, hori argi dago. Lauak ere oso lehiakor eta amurreman gabe, horrek erakusten du pixkat hori, zailkapen orokorrentan goien daudela, eta goien daudela zerbaitegatik, indarra taldea, eta dutelako, eta ikuskizuna ezin hobeagoa, hirugarren luze horretan, lauak pantailan barruan. Eta Castro berriz ere buruan, gura bera gainditu, Hondarribi eta Urdaibai hortxe segundo batera, San Pedro 3 segundora, ontzi bateko koska txiki horretan dira denak, eta hemen Amoa Guadalupekoa ontzian Hondarribiarrak dena ematen, estropada bikaina, baina Erne Pedreñaren erreferentziekin, 14 eta 56, hirugarren ziabogan Pedreñak markatu duena, eta Castro hurbiltzen ari da, 150 gutxi, 120 piko metro orain, gainean dira, ea nola moldatzen diren azken maniobra honetan. Hemen erakutsiko dute bestea baino gehiago dauden ala ez, horre gertatu zaiotenak gertatu, eta horre amorrazioan ondoren dituzten guztiak atera, eta izan daiteke hori, duten bestearekiko izan daiteken diferentzia erakusteko aukera, Badoa laugarren kaletik Castro, antxe dira! 15-0 bat, Urdaibairi hobeagoa markatu diote, baina nik uste ez dela horrela izan, parean irten Castro maniobra erdian aurretik zen, baina Erne
Pedreñak 5 segundotan hobetu du Urdaibairi epaileek emandako denbora, erne Pedreñakoen denborarekin. Pedreñaren zaleak dantzan ikusten ditu. Dantzan eta posik garaipen usaina hartu diote gaurko estropadari. Bai, eta hori gertatu ezkio uste gabe galanta izango litzake taldeatzat eta nik uste dute zale guziantzat, ez? Horregatik aipatzen genuen txandak irabaztea eta txanda guziak lehiarako balio dutela denborak eta ez dela murreman berrez, ez dela beti hori gertatzen azken txandakoa irabazle ateratzea, ez? Eta Pedreñak oraingoz oso ondo bideratuta daka eta hori erakusten ari da, ez? Beste txandeetatik ere banderak irabazi daitekela, ez? Aitzu eta Kaiku, behin-behineko sailkapenean San Pedroren aurretik litzateke une honetan eta Hondarribiaren parean. Kaikurentzat ere gaurkoa, aurrera pausu handia izango da. Punto mordo bat lortuko luke eta nik uste, puntua garrantzitsua dudarik gabe, baina bestetik hortik ateratzen den irakurketa, ez? Taldea non dagon, zer egiteko gai den, eta gauzoi denak aztertzen dira klura junda astean zehar, eta hortik irakurketak eta gauze onak atea daiteke. Eta Castrokoak orain lehertu beharrean ustete datozela, Urdaibai 2 segundora, Hondarribi 4-bostera, San Pedro 6-ra, barne lineatik, pinganilotik bikuñari esango ziot Etxabek oiu egingo zion. Santi, eman egurra, bandera ez dugu irabazikota. Eskatu eta dugun guzia atera berdugu hemen, ez? Erakutsi berdugu, akatzak hemen onena gerala eta indartsuena gerala, eta hori pixka bat nik uste dute bestearekiko lehenengo beren buruarentzat, ez? Akatza gertatutare ez dela murreman behar, gai direla aurre hartzea eta hori gainditzea, eta besteei abizoa, ez gertatu gabe zer egiteko kapaz geran, ez? Castro, Urdaibai 2, Hondarribi 3, San Pedro 4. Hemen dira Castrokoak. Eta aurrera pausua ematen Urdaibai gaurko honetan. Eta Castro dena ematen orain. 4 segundo Bermeokoei, San Pedro 4 da 7 segundora. 3. maniobran behin-behineko sailkapenean San Pedro 6. litzateke eta hor Castrok igual 2 puntu sartuko dizkio sailkapen orokorrean, naiz eta bandera ez irabazi. Bandera irabaztea momentu honetan garesti da, luze ikaragarria egin beharko dute Pedreñari tarte hori jateko, Baserri. Bai, ikusten dugu horre 3. eta azken ziabogorretan Pedreñak 4 segundu ila denbora hobeago egin azula, eta horre borrokatu egin berra, luze batean 5 segundo hobetzea kosta egiten da, zaila da, Pedreñak izugarrizko estropada egin dulakoz, baina Castro bere osotasunean nik uste dute erakusteko aukera dula estropada honetan, azken luze horretan ja zenbat errekuperatzen duen, dudarik gabe bandera dago jokoan, da horrelakotan estutzen denean eta daun guzila eskatzen denean hemen erakutsi berda eta erakutsi berda gaurkoa eta ondoren jokatzear dauden estropadari begira ere bai, esate bateako karta guzilak kanpora ateratzeko aukera izan leike Castron aldeaz. Eta ia bakoitza bere kaleti dator, Bigarren txandan beste erabaki batzuk hartu dituzte, patroiek eta entrenatzaileek. Castro aurretik, 5 segundora Urdaibai, 7 Hondarribi, 9 San Pedro. Castro txanda irabaziko du eta horrek asko balio du sailkapen nagusiari begira Castrokoentzat. Urrea hori da, haientzat, baina nahi dute Pedreñari gaur bandera kentzea, eta argi dago Pedreña hortxe dela 19:56 markatu dute. Bueno. Bandera Cantabriara doala badakigu. Hori bai. Bandera Cantabriara doala ze taldek eman badakigu. Laizzer jakingo dugu, Ez, hobetuko dute, Hobetuko dute. Hori luzea. Bai, bandera. Bandera Castrorentzat da. Erne bigarren postua, Erne Hondarribi. Nik uste Hondarribi izan dela. Gero Urdaibai eta 4. San Pedro.